Kaixo, gu gara Izadi, Miren eta Iala. eta gaur arroza txirlekin egingo dugu. Gaiak hauek dira, baratzuria, hori eta hori. Gatza, arroza eta ardo zuria. Perezila eta txirlak. Itzoin, ura falta da. Ikusten duzuenez, txirlak ordu erdiz utzi dugu taper batean ondo garbitzeko. Baratzuriari azala kentzen diogu eta txikitzen dugu. Horrela geratu da. Orain olioa botatzen dugu. Orain zua, bederatzi zenbakian ipintzen dugu. Dagoenean baratzuria botatzen dugu. Pertsona bakoitzareneko taza bat. Arrozaren taza batengatik 2 taza urdari. Gatza pizka bat botako dugu. Ardo zuri pizkatxo bat botako dugu. Gutxi gora bera txorro bat. Orain 20 minutu uzten dugu. Hatzen denean, 10 minutu txirrak botatzen dugu. Azkenean perezila jartzen dugu. Gure toke finala. Ze gozoa!